Janire, Santa Janire esaten diote. Janireia ikusi dugu surfean. Bueno, surfean, tabla baten gainean. Bai, Zaldi gainean ere, bai. Baina gogoratu Janire modelo profesionala dela. Eta orain arte, ez dugu bere lanean ikusi. Orain arte. Zuk gainera irudi hauek ikusitaten euskan? Ez. Ez? Sorpresa. Oso ondo Janire benetan. Nongo desfilea da? Hombre, urte asko dara matzat. Bilbao zentrok Bilboko denda guztetako organizatzailea edo soziedade bezalakoa da. Eta urtero egiten dute desfile bat. Eta, jendea desfiletzen dagoena, kaleko jendea da, eta nik normalean koordinatzailea naiz. Begira. Orduan, urte guztietan, koordinatu aparte, nik desfilatu egiten dut. Eta hori zer egin behar da? Aldez aurretik ondo prestatu edo orain ere aterako litzaizuke? Gainera gaur ere zegoa patorri zaigun ez dago. Beti asmatzen du. Ni hasiko nizateke baino nuke asmatuko. Igual, zuk egin da Neska eta mutikoren pausuak desberdinak dira, Nien ez hasiko. Zuretzat, pasarela guztia, Janire. Iepa! Iepa! Neska katxarroa, Olatz? Pentsatu da. Kanpotik eta barrutik. Bai, Bai. Naomi, zuk asmatuko altzen nuke horren ondo egiten. Ez. Bada ez bada ez zaitugu jarriko, Aitor zu ere ez. Eta zu? Ni ez da. Zu animatzen bat bai. Dantzan igual egingo nuken, baina ja, berandu. Bueno, Janire, neska katxarroa, bai. Zer esan dezake? Bai. Familia gurtu bai, edo? ez, pizkat propaganda edo. Gauza da, denda hori horrekin lan egiten dudala, Sin Limite deitu egiten da, eta Navarra kalian eta Alde Zaharrean dago Bilboko bi kaleetan, eta haiekin oso harremana ondo daukat, eta harekin desfilatu nuenez, bere izan Mugari gabe orduan, oso ondo. Janire neska katxarroa modeloa gainera profesionala, baina zuek pentsatu, berak onaino iristeko konplexu asko eta arazo gehiago gainditu behar izan dituela. Gaixotasun bat daukat orain dela urte asko, eta horrekin aldaketa fisiko oso handia izan dut, eta horregaitik ez nazen ez oso ondo ikusten, ondartzera orain dela urte, 5 urte edo ez nazela joan. Bai. Sartuko zaigu hau? Da, orduan zein da. Eta non dago, ez dakit zein da, zenbakia. Bai, lotza da naukan, eske zirko bat bezalakoa ziruditera dena batera aldatzea, eta justo urduri pininaz. Niko murra joango naz aldatzera, bale? Eske lotza moten nik jabaren. Bai. Zer? Negi etxe gaizki iruditzen, bakoitzak bere gorputzakin eta bere rolloakin nahi du nahi hau. Pasaden urtean 2 egunetan joan nintzen lagunekin, baina ez da berdina, beti ez dakit zerbait gainean edo ez nintzen uretaran sartu horregaitik. Jendea zer pentsatuko duen... Errespetatu beharra dago, zer pentsatzeko eta guain denak bezala xe neoprena jantzi beharko, basi que nole bate arma. Guain denak ikusiko behar. Tripa da guzti oso txatu dak, eta zeo zer markatu egin bado ez da, oso ez naz eroso sentitzen, oso urduri jartzen naz, gaizki pasatzen da. Zuk hori ez dut egin behar, zu zure bolara, jendea ez dago zuri begira edo, ez? Bai, baina hori ez da arazoa, nik neure buruaren barruan daukadenez hori gauza hori beste pertsona, nitaz zerbait txarra esango duetan ez da lehenengo aldia pasatzen dena, orduan gauza hori nire asko kostatu egiten zait. Atera, atera ja. Gaizki pasatzen duzu, Bai, ez da erresa asko. zuretzat, ez da? Arrazoia?
Pisu... Bueno... Hortu jartzen. Lasai, hartu demora. Eta ez estresatu uste, lagun giroan etxean bezala gaude. Bai, bueno, argalizategaitik 150 kilora pisatzea pasatu nuen, gaixotasun bategaitik. Eta, bueno, niretzako oso zaila da. Askotan esan nuen bezala, nire asko gustatzen zait kirola egitea, gauzak egitea, eta, bueno, fisiko honekin ikustea niretzako oso zaila da. Pertsonak askok esango dute, bueno, zeure gorputza maite behar duzula, baina ni horrela ez nazenez, horrela ez nazentitzen. Gainera, garrantzia asko moten diot besteek nitaz zepetatzen duten. Bai, orduan, horrek konplexuak badaukadaz. Osatzen ari naizela, bai. Pisu asko bajatu indudala, bai jare. Baina, momentuz bidea luzea da eta bukatzeko gogarekin nago. Nik ulertze ez dudana edo, kontraste handi da niretzat zuko lako konplexuak dauzkazula aitortzea, eta gero horrela desfilatzea mundu guztiaren aurrean? Zure gorputza erakutsi zailera? Niretzako erronka bat da, gainera badakit, niretzako reibindikatzea, fisiko bat reibindikatzea da, nik asko ikasi egin dut, neska bat edo andra batek ez da guapa izango argala egotea baizik, sino, barkatu, eske urduri jartzen nahi. Lasai. Nahi duena izan, pertsona batek daukan fisiokarekin, ederra izan daiteke, edozein gauza lortu daiteke, desfilatu daiteke, munduko pertsonarik edo neskari guapana izan daiteke, hasi que hori nik reindibikatu egite dut. Txalo bero. Hala ere, konplexio horiek gainditzeko eta zer da zailagoa? Besteek zer pentsatzen duten eta horri begira egotea, edo norberak bere burua den bezalakoa onartzea? Ni egun goiz guztietan dutzatzerakoan ispiluan ikustea. Hori da gogorrena? Bai. Bai? Niretzako bai. Alegia, benetako arazoa zein da, besteek zer esango duten, edo zuk zure buruari zer esaten diozun? Hori da, zuk zure buruari. Bi gauzak dira, lehenengo eta ben, nik betidanik garrantzia mondi dalako besteak nitaz zepetzatzen duena, eta bigarren aldiz nik horrela ez nazelez guapa ikusten, ez nazelez ondo ikusten, niretzako arazo handia da. Ez dakit, pertsona batek ia luzeago nahi du, beste batek bularra handiago, beste batek eperdia txikiago da, nire arazoa gorputza da. Baina ari zara pausoak ematen hori, bai. Ikusi esterik ezagon, akor? Bai, ni ja nire gauza nahi dut esan, nik 40 kilo ginertzea ditut ezautu, baina oain bai eta oso guapa zaude, eta nahiago ditut kurbak makillak baino. Eta oso guapa zaude.